mugimendu eraldatzaile ororen zeregina da askapen prozesuak aurrera eramatea. Beti, herriaren mesedetan. Herriak sortu zuen ezker abertzalea, herriari zorgatzaizkio. Eta ikuspegi horretatik diogu, etxeko lanak egin ditugula. Gure burua eta gure estrategia berritu ditugu, gure ardura guztiak gure ganatuz eta herriari argi hitz eginez. Gaur, azken urteetako jardueraren balantzea egiteko unea izan da. Iraian, kongresu prozesuko eztabaidei ekin ahal izateko. 4 urte hauetan, behin betiko itxi dugu aurreko ziklo politikoa, eta behin betiko ireki ziklo politiko berria. Gaur, ezker abertzalearen estrategia aldaketatik 10 urtera, egoera guztiz desberdina da. Eta hori batez ere, ezker abertzalearen alde bakarreko ekimenari zortzaio. Hemen gaude batez ere, ekinbide kolektibo erraldoi honen parte garelako. Proiektu politiko baten alde borrokan jarraitzen duen komunitatea. Bigarrenik, denbora honetan ezkerreko subiranismoa indartu da, eta nola gainera. Lan eskerga egin dugu Euskal Herria Bildun eta Euskal Herrian bain gure aliatu estrategikoekin batera. Egun, Euskal Herri osoa aintzat hartuz, ezkerreko subiranismoa bigarren indar politikoa da. Lehena, zinegotzi eta udaletxe kopurua aintzat hartuta. Eta inoiz, baino eragin gaitasun handiagoa du, bai legebiltzarretan, bai Euskal Elkargoan eta baita Madrilen ere. Hirugarrenik, behar baino askoz ere beranduago eta motelago bada ere, hasi gara Euskal preso, iheslari eta deportatu politikoak etxeratzen, urte luzetako mobilizazio jarraituari eta ezkerreko subiranismoaren aipatu indartze horri esker etxeratzen hasi ere. Bide horretan sakondu eta berau azkartzea da, orain erronka. Guztiak gurekin behar ditugulako, etxean, kalean, herri honetan bakea eta Euskal Errepublika duin bat eraikitzen. Lau urte hauek borroka eta aldarri eraldatzaile askoren olatua izan dira. Harrokeriari gabe baino harrotasunez esan dezakegu, hoietan guztietan izan direla sortu eta ezker abertzalea. Autoritarismoaren eta fasismoaren kontrako borrokan, borroka feministan, pentsionistenean, erabakitzeko eskubidearen alde zein preso, iheslari eta deportatu politikoen etxeratzea eskatzen. Finean, eredu sozial alternatibo baten aldeko borrokan. Gaur, ezkerreko independentismoa duela 4 urte baino indartsuagoa da. Ibilbide emankorra egin dugu, eta aurrera begira asmo nagusi bat dugu. Herri honen erritmoa bizitzen segitzea. Bada bide horretan, beste zer baino lehen, pandemiak areagotu duen krisi egoerari aurre egin behar diogu. Krisia ezin dute betikoek ordaindu, ezin dugu betikoek ordaindu, goikoek ordaindu behar dute. Eta horretarako, langileekin, feministekin, etorkinekin, pensionistekin, gazteekin, eskuz esku eta horpoz horpo borrokatuko gara. Instituzioetan, baina bereziki eta batez ere kalean. Behar duguna ez da normaltasun neoliberal horren berreraikuntza. Behar duguna sakoneko eraldaketa da. Ze normaltasun da berreraiki nahi dutena? Normaltasun horretan planeta kolapsora eramaten ari dira. Normaltasunak gazteak etorkizuneko perspektibari gabe uzten ditu. Gehienon bizitzak etengabe prekarizatzen ari dira. Zaintza lanak prekarizatu eta soilik emakumeen gain uzten ditu. Euskara eta euskaldunok etengabe mespretxatzen gaitu. Bizitza hobe baten bila abiatzen diren milaka lagunen bizitzak arriskuan jartzen ditu normaltasun horrek. Onaino ekarri gaituen normaltasuna da berreraiki nahi dutena, eta ez diegu utziko eta ezin diegu utzi. Behar duguna ez da normaltasun horren berreraikuntza. Bizitza eta haren zaintza erdigunean jarriko dituen zibilizazio berri bat da behar duguna.
Estatukoa aldatu nahi dugu, aldatu behar dugu. Kapitalismo patriarkalak bizitzak narriatu eta suntsitzen baititu. Eta aldaketa hori gauzatzeko burujabetza behar dugu. Ser cada vez más Estado y cada vez menos autonomías o territorios dependientes de Francia y España. Ese es el reto de época que vivimos en Euskal Herria. Y lo es porque es la única manera de superar esta locura y desorden neoliberal que nos lleva a la destrucción del planeta y la vida. Necesitamos una sociedad consciente, crítica, movilizada y comprometida. Y necesitamos unas estructuras de Estado a su medida. Euskal Errepublika bat, demokratikoa, sozialki justua, feminista, euskalduna eta planetarekin errespetukorra. Hurrengo hilabetetan, erronka hoiei guztiei ahalik eta eraginkorren erantzuteko, galderak egin eta erantzunak bilatuko ditugu. Erantzun politikoak eta organizatiboak, eztabaida eta hausnarketa kolektiboak. Atzo, gaur bezala, gakoa, antolakuntza eta borroka direlako. Azken horri lotuta, sortun praktika feminista garatzeko urrats berriak emateko erronka dugu eskuartean. Duela 4 urte plan feminista bat osatzeko eta martxan jartzeko konpromiso hartu genuen, eta hala egin dugu, baina norabide horretan kongresu hau baliatu nahi dugu urrats kualitatibo berriak emateko eta emakumeon parte hartzea biderkatzeko maila guztietan. Zentzu horretan, militante feministoi egiten duzuen lan guztia eskertu nahi dizuegu. Plazerra da zuekin batera borrokatzea, bidea egitea, konspiratzea eta kolektiboki lan egitea. Ez da erraza, baina zuek gabe ezinezkoa litzateke egin nahi dugun bidea eta eraldaketa feminista gauzatzea. Eta horri lotuta, arkaitzuk utziko duit inpasau eta eskerrak eman nahi dizkiet ere, azken 4 eta 5 urteetan lanean egon diren gazte borrokalari horiei guztiei. Haiei esker ezker abertzalea salbatuko delako. Erronka itzela dugu datozen hilabeteotan. Eta hoi bezala, galdera hauei praxi politikoarekin erantzuten asmatu behar dugu. Kideak saretu, entzun, eztabaidatu eta are indartsuago aterako gara urtarrileko kongresutik. Beti ere, helburu argi bat gogoan, herria. Beraz, animo, segi lanean, segi antolatzen, segi borrokatzen, Gora herria! Listo.